Bueno, Ibai, Espainiako Auzitegi Gorenak igande gauean Bildu koalizioa baliogabetzea erabaki zuen. Nolako erreakzio izan zenuten eta zein balorazio egiten duzu guztien aurrean? Bueno, erreakzioa nahiko lasaia. Egia esan, Espainiako Auzitegitatik ez daukagu esperantza handik ez ditugu inoiz izan, aurrekariak ere nahiko latzak ditugulako, hor dauzkagu 1000 makrosumario egin dianak eta gehienak Euskaldunon kontra ebatze dituztenak. Orduan, bueno, sensazioa hasierakoa izan zen, beste gehiago, ez? Beste behin ere, Euskal Gizarteari bizkarra eman diotela auzitegiek, Espainiako auzitegiek. Bederatzi botu kontra izan dituzten, 6 alde eta batek zerrenda batzuk baliogabetzea eta beste batzuk ez baliogabetzea erabaki zuen. Zein irakurketa egiten duzu guztien aurrean? Bueno, irakurketa bat da, edo, irakurketa esinte egon daitezke, baina bat eta nagusiki da Espainian tribunalak eta botere banaketa ez dela ematen. Azken finean, Tribunal Auzitegi Gorenaren epaiak PPk eta PSOEk adosten dituzte, eta jakin badakigu bi alderdi horiek dituzten zirko edo dauzkaten indar mediatiko eta botere ezberdinen bidez nola itxi daitezken epaiak ere alde batera edo bestera posizionatzea, ez? Ikusi besterik ez dago, azkenen PPk ezarritako juezak alde batera egin zuten, PSOEkoak beste batera. Denak pentsatu beharko genuke, auzitegi batean ideiak eta arrazoi juridikoak gailendu beharko liakela, baina hau ez da horrela, argi eta garbi dago, Espainian gauzak ez direla horrela. Bilduren parte hartzea orain konstituzionalean dago, eta ilegalizaturi jarritu ezkero Estrasburgoko Europako auzitegira joko dezue. Bai, horrela da. Hala ere guk hemen azpimarratu nahiko nukena da, 22an egongo garela, Bilduri eta edozein alderdi edo talde politikoei zilegitasuna herriak ematen dio. Ez gea Madriden hartzen duten erabakian zain egongo, gu 22an egongo gara. Argi dagona da, juridikoki landu behar dela eta juridikoki askoz onuragarri izakela konstituzionalak onartzea. Bestela Estrasburgora joko dugu, kontua da Estrasburgon erantzuna oso luze juten dela. Ikusi bestelik ez dago, beste auzi batzuk zenbat tardatu duten, ez da, 5-6 urte. Atzo arratsaldean kontzentrazio izan zenuten Tolosako plaza zarrean, zer moduzko harrera edo jasotzen duten Tolosarrengandik? Oso ona, beretan oso ona, eta nik atzoko irakurketan edo irakurtzan horritxoan eskartu nun bezala, eskartzekoa da kalean eta jendeak ematen dizkigun bere babesak, animoak eta dena, ez? Ez da egoera errex bat, gu ez gara politikariak, gu herritarra gea, eta topatu gea sorgine izabaten erdian, ezta? Egoera horri lana suposatzen du, inpugnazioak erantzun behar dira, dena egin behar da. Egoera horren aurrean, herriak oso harrera ona izan du, eta atzoko konzentrazio ikusi besterik ez zegoen. 24 ordu eskaixekin antolatzeko denbora izan genuen, 4 kartel jarrita, eta 300 lagun elkartu zian, jende anitzak geunden hor, edade eta pentsakera ezberdintakoak, eta hori da herria, ez? Eta hemendik mintzat, eskertu herritar guzti horiei bertan izatea edo izana, eta aparte, kaletik angelitzen gaituzten horiek, laguntza eskaintzen, animoak ematen, gutzako horrek indar berritzen gaitu.